Bigarren urtea daia da Guruzetako zubian elkartzen garela, minbizia duten aurrentzako investigazio edo ikerketarako dirua ateratzeko. Gure bigarren merkatu solidarioa da eta La Cuadri deronzpirentzat izango dira ba dirua hartutako diru guztia. Da hemenago Tasiorekin, Tasio Giltzarriko taldeakoa da, da beraren partetik edo euren partetik laguntza handia jaso dugu ba jostailuak biltzeko, presioa jartzeko da dana are batera eta bestera eramateko, ez da Tasio? Bai, egon gara jostailuak biltzen eta orain gaude hemen laguntzen pizka bat, ezta. Eta bueno, kontzertu txiki bat ere prestatu dugu, ba jendea animatzeko eta parte hartzeko. Eta azkenean hori da musikarekin, aurpegiak margotzen egon gara eta bueno, guztion laguntzarekin egon gara diru hainbat eta hainbat diru biltze, ezta? Zubai lagundu duzu izei? Bai, bai, eta zertarako da diru hau, nori laguntzeko? Ba, los niños que están malitos en el hospital. Bai, bertan dauden umeek laguntzeko, ezta? Ba, bueno, benetan, bigarren urtea da, super pozik gaude, eta espero dugu zuen bizita jasotea, hemen egongo gara, arratsaldeko 6ak arte. Amen.